Egunon guztioi ongi etorriak, Kazetaguneko hitzaldi berri batetara. Egunon eta urte berri on guztioi, ikusten duzuenez, urte berria hasi dugu eta dagoeneko bueltan gara Kazetagunetik. Nire izena Naiara da, eta gaurkoan hitzaldi berri batekin gatoz zuengana. Dokumentuak eskaneatzeko aplikazioen inguruan hitz egingo dizuegu. Mugikorrerako edo tableterako dokumentuak eskaneatzeko aplikazioen inguruan hain zuzen ere. Eta zer da eskaneatzea? Eskaneatzea artxibo fisiko baten kopia digitala sortzea izango litzateke. Hau da, tiket bat, faktura bat, paperean izan dezakegu, eta paper hori digitalizatu nahi izatea izango litzateke. Nola? Gaur egun bi aukera dauzkagu artxibo bat digitalizatzeko. Eskaner batekin, betiko aparailuarekin, edo mugikorrarekin edo tabletarekin. Eskanerrarekin aparatu handia izango litzateke eta ez baldin badugu, lokal batetara joan beharko ginateke eskaneatzea eskatzeko. Bai. Gaur egun hala ere mugikor eta tabletarekin zuzenean gure aparailuarekin etxetik eskaneatu dezakegu. Ze behar dugu? Kasu hortan mugikorraren kamera eta aplikazio bat. Dokumentuak eskaneatzeko aplikazio bat eskargatu beharko genuke. Gaur Kazetagunetik hainbat aplikazio gomendatuko dizkizuegu. Bai. Aplikazioak Google Playtik instalatu beharko genituzke. Bai, beti bezala Google Playen sartu, aplikazioaren izena jarri, deskargatu eta ireki. Behin aplikazioa instalatuta erabilera oso erraza izango litzateke. Kamerarekin eskaneatu nahi dugun dokumentua apuntatu eta sakatu egiteko botoia. Ez dauka besterik. Aplikazioak oso sinpleak dira. Ireki, zentratu, irudi hori, kuadratu, eta eskaneatzeko botoiari eman. Gero aukeratu dezakegu ze formatutan gorde, nori bidali edo non gorde. Hitzaldiarekin hasi aurretik, gogoratu nahi dizuet galdera eta zalantzak izan ez gero, komentario atalean idatz ditzazkezuela. Behin hitzaldiarekin bukatutakoa saiatuko gara zuen duda eta zalantzak argitzen. Bestalde, ostegun hontan ere hitzaldi hau gazteleraz izango duzuela gogoratu nahi dizuet. Osteguna urtarrilak 4, eguerdiko 12etan, hitzaldi hau bera gazteleraz izango duzue. Eta datorren astean, beti bezala, astearte eta ostegunean, beste bi hitzaldi berri izango dituzue. Asteartea urtarrilak 10ean, arratsaldeko 7etan, nola eskatu aktibatu klaben pina, eta ostegun hortan urtarrilak 12 arratsaldeko 7etan ere, hitzaldi bera gazteleraz, como solicitar, activar, clave, pin. Besterik gabe, gaurko hitzaldiarekin hasiko gara, Dokumentuak eskaneatzeko aplikazioak, mugikorrerako edo tableterako dokumentuak eskaneatzeko aplikazioen inguruan hitz egingo dugu. Zer da eskaneatzea? Eskaneatzea artxibo fisiko bat formatu elektronikoan erreplikatzea da. Hau da, dokumentuaren kopia digitala da, ez argazki bat. Kasu hontan egiten duguna da, artxibo, dokumentu hori hartu, eta eskaneatu. Ez diegu argazki bat ateratzen, eskaneatu egiten dugu. Formatu elektronikoan errepikatzen dugu. Nola eskaneatu? Eskaneatzeko bi aukera dauzkagu gaur egun. Eskanerrakin, eskanerra deitzen diogun betiko aparatuarekin, aparatu handia da, eta eskanerrik ez badugu lokal batetara joan beharko dugu. Testuaren azpiko aldean ikus dezakezue hor argazkitxo bat, hori izango litzateke betiko eskanerra. Gaur egun hala ere gure mugikorrarekin edo tabletarekin, gure aparailuarekin etxetik
eskaneatzeko aukera zuzena daukagu. Gure kamera eta aplikazio bat besterik ez dugu behar. Hau da, mugikor bat edo tablet bat izanez gero, bai? Mugikorraren edo tabletaren kamera erabiliko dugu, bai? Artxibo edo paper horiek eskaneatzeko. Horretarako bai aplikazio bat deskargatu beharko genukela, bale? Gaur kazetagunetik 8 bat aplikazio gomendatuko dizkizuegu, bai? Gero zuek erabaki zein duzuen gustokoen, baina 8 izango lirateke gomendagarriak. Eskaneatzeko aplikazioekin hasi aurretik jakin behar dugu guztiek berdin funtzionatzen dutela. Hau da, aplikazioa Google Playtik instalatuko dugu. Aplikazioa irekiko dugu, kamerarekin apuntatuko dugu eskaneatu nahi dugun dokumentua, eta sakatu eragiteko botoia. Ez dauka parteko misteriorik. Behin aplikazioa instalatuta, aplikazioa ireki, kamerarekin apuntatu eskaneatu nahi dugun dokumentua, eta sakatu egiteko botoia. Bai, lehenengo aplikazioarekin hasiko gara. Bai, lehenengo aplikazioa CamScanner dugu. Bai, gomendatzen dizuegun lehenengo aplikazioa CamScanner izango litzateke. Testua automatikoki ezagutzen du. Eskaneatzean jarrera zuzentzen du. Eskaneatzeko formatu ezberdinak eskaintzen dizkigu, PDF, JPG, eta hodeian gordetzeko aukera ere ematen digu. Zuzenean hodeian gordetzen ditu artxibo edo dokumentu guztiak. Beraz, aplikazio simplea, CamScanner, automatikoki testua ezagutu eta zuzentzen du, formatu ezberdinak eskaintzen dizkigu, eta hodeian gordetzeko aukera ematen digu. Swift Scan, bai, bigarren aplikazioa izango litzateke. Kasu hontan, irudia editatzeko aukera izango dugu, orrialde asko eskaneatzeko aukera, QR kodeak ere irakurtzen ditu, eta dokumentuak sinatzeko aukera eskaintzen digu. Beraz, aurrekoa baino pixka bat aukera gehiago eskaintzen dizkigu, bai? Irudia editatu dezakegu, hau da, behin dokumentu bat eskaneatuta adibidez, sinatzeko aukera izango genuke, bai? Orrialde asko eskaneatzeko aukera ematen digu, eta QR kodeak irakurtzeko aukera ere aplikazioarekin. Eskuineko irudian ikus dezakezuen bezala, bai? Beko alde hortan, erramintak eskaintzen dizkigu. Barkatu. Aipatzen ari ginen bezala, bai, beko atal horretan, erraminta ezberdinak dituzue, sinadurari egiteko, bai, dokumentua bidaltzeko, irekitzeko edo editatzeko. Hirugarren aplikazioa Genius Scan, dokumentuak detektatzea eta funtsa ezabatzea. Distortzio zuzenketak eskaintzen dizkigu. Itzalak kentzea eta akatsak garbitzea, eta iragazkia. Kasu honetan, bai, aplikazio honek egiten duena da, bai, distortzio zuzenketak eta itzalak eta akatsak garbitu. Eskuineko adibidean ikus dezakezuen bezala, bai, hor tiket bat eskaneatzen ari gara, eta aplikazioak zuzenean, bai, argia, bai, itzalak, bai, zikinkeriak garbitu egiten ditu eta zuzendu egiten ditu, bale? Behan ikus ditzazkezuen erramintekin, bai, hobetu dezakegu. Markatu berriro ere. Urte hasi dugu eta katarroak voltatu dira.
Barkatu. Bueno, esaten genuen bezala, bai, akatsak zuzentzeko aukera hori eskaintzen digu Genius Scan aplikazioa, bale? Beko alde hortan dauzkazute erraminta guzti horiek, mozteko, alde batera giratzeko, bestera, hobetzeko edo formatua aukeratzeko. Laugarren aplikazioa, Tiny Scanner, bai, kasu hontan, horrien ertzak automatikoki detektatzen ditu, 5 kontraste maila testu monokromatikoak hobetzeko, orrialdeen tamaina PDF-erako doitzen du, gutuna, legala, alau eta beste batzuk, bai? Eta ikusten duzuenez, eskuineko irudian ikusten duzuenez, dokumentuak, bai, koloretan eta txuri beltzean ere eskaneatzeko aukera ematen digu. Beraz, horrien ertzak automatikoki detektatzen ditu, bai? Zuzenean, dokumentu hori detektatzen du. Kontraste maila ezberdinak eskaintzen dizkizu, kolore, txuri beltz, bai? Ataloiek, bueno, hobeto ikusteko, bale? Eta orrialdeen tamaina ere PDF-era doitzen du kasu honetan. Hurrengo aplikazioa, 5. aplikazioa Microsoft Lens, bai? Kasu honetan, bai? Irudiak PDF, Word, PowerPoint, Excel fitxategi bihurtzen ditu. Eskuz idatzitako testuak digitalizatzen ditu, barkatu, eta OneNote, OneDrive edo gailu lokalean gordetzeko aukera ematen digu. Bai? Microsoft Lens, bai? PDF, Word, PowerPoint, Excel, bai? Ikusten duzuenez, formatu ezberdinetan gordetzeko aukera eskaintzen digu. Eskuz idatziko testuak ere digitalizatzeko aukera. Eta lainoan, bai, OneNote, OneDrive edo gailu lokaletan gordetzeko aukera hori. Eskuineko irudian ikus dezakezuen bezala, bai? Hor, ikus dezakezu pixkat aplikazioaren bista previa nolakoa izango litzateke eta beko aldean ere, eskanerra erabiltzeko erraminta horiek. Hurrengo aplikazioa, Google Drive, bai? Google Driveek ere testua automatikoki ezagutzen du, orrialde asko eskaneatzeko aukera ematen digu, eskaneatzeko formatu ezberdinak ere aukeratu ditzazkegu eta guztia hodeian gordeta geratuko litzateke. Google Drive kasu honetan, Googleen aplikazioa izango litzateke, eta ikusten dezuenez ere, Google Driveek ere eskaneatzeko aukera hori ematen digu, bai? Testua automatikoki ezagutzen du, hau da, ertzak detektatzen ditu, eta kasu hortan, zuzenean automatikoki ezagutzen du. Orrialde asko eta asko eskaneatu ditzazkegu Google Driveekin. Gogoratu, Google Driveen 15 giga, bai, gordetzeko, bai, o 15 gigako kapazitatea duela. Beraz, orrialde asko eta asko eskaneatu eta gorde ditzazkegu. Eskaneatzeko formatoak ere anitzak dira, bai? Kasu honetan, Word, Excel, PowerPoint, formatu askotan gorde ditzazkegu eta guztia gogoratu, hodeian gordeta geratuko litzatekela. Adobe Scan, bai, kasu honetan, Adoberen eskaneatzeko aplikazioa izango litzateke, horrien ertzak honek ere automatikoki detektatzen ditu, hodeian gordeta geratuko litzateke, akatsak zuzentzen ditu, hau da, brillo, kontraste akatsoiek garbitzen ditu, eta Adobeko kontu pertsonalarekin bateragarria izango litzateke. Adoberen aplikazioa eskanerra erabiltzeko. Kasu honetan ere oso erasoa, gomendagarria, ertzak automatikoki, hodeian gordeta geratuko litzateke, eta akatsak ere zuzenean, bai, zuzentzen ditu, akatsak zuzentzen ditu, kasu hortan, tiket, faktura, dokumentu, bai, inprimaki hori,
garbi eskaneatuko luke. Adobeko kontu pertsonalarekin bateragarria. Photoscan, Googleen aplikazioa. Aplikazio pixka bat ezberdinagoa izango litzateke. Eta argazki zaharren kopietarako pentsatuta dago. Hau ez litzateke izango, dokumentu, tekstu, faktura, tiket bat eskaneatzeko. Kasu honetan, aplikazio hau, erabiltzen dugu argazki zaharren kopiak egiteko. Paperean dauzkagun argazki zahar horiek, gordetzeko, digitalitzateko, eta lainoan edo disko esterno batean gordetzeko. Kasu honetan, aplikazioak zer egiten du? Erreflexurik gabeko eskaneatzeak pausoz pauso egindako harrapaketa prozesuari esker. Hau da, zuzenean, argazki horri, erreflexuak kenduko dizkio, eta horretarako, 4-5 pauso jarraitu behar dituzue. Erresa da, zuzenean esaten dizu lehenengo, goiko alde bat eskaneatzeko, gero bekoa, ezkerrekoa, eskuinekoa, pausoz pauso, joan behar zarete argazki hori eskaneatzen. Kasu honetan ez litzateke izango erdiko botoiari eman eta eskaneatu. Prozesua pixka bat luzeagoa da. Joan behar zarete pausoz pauso, goiko aldea, eskuinekoa, bekoa, ezkerrekoa, poliki-poliki hartzen eta eskaneatzen. Ertzak detektatzearen oinarritutako ebakitzea automatikoa. Zuzenean, 4 ertzak hartuko ditu eta zuzenean argazki hori proportzio hortan moztuko dizue. Eskaneatze zuzenak eta angelu zuzenak perspektiba zuzenarekin. Hau da, izan daiteke, guk kamerarekin, argazki hori eskaneatzeko orduan, kamera okertuta izatea, eta ez guztiz zuzen. Beraz, Photoscan aplikazioak, kasu hortan, perspektiba zuzenduko dizue. Zuen mugikorra edo tableta, gora bera ezker eskuin inklinatuta baldin badago, perspektiba hori zuzenean, zuzenduko dizue. Eta bukatzeko errotazio adimendua, argazkiak zuzen edukitzeko, argazkiak nola eskaneatzen diren kontuan hartu gabe. Egia esan oso aplikazio gomendagarria izan daiteke, eta garai batean inprimatu genitun argazki zarroiek ez galtzeko aukera aproposa izan daiteke. Guk kazetagunetik askotan gomendatu izan dugu Photoscan, Googleen Photoscan aplikazio hau. Labur bilduz, kontuan hartzekoa. Gaur kazetagunetik 8 aplikazio gomendatu dizkizuegu. CamScanner, Swift Scan, Genius Scan, Tiny Scanner, Microsoft Lens, Google Drive, Adobe Scan eta Googleen Photoscan argazki zarretako aplikazioa. Asko daude, 8 gomendagarriak izango lirateke. Erabilera simplea dute guztiek. Lehenengo aplikazioa erabili nahi izateko, Play Storera joango gara, aplikazioa bilatuko dugu, deskargatuko dugu, eta behin aplikazioa irekita, egin behar dezutena da, dokumentu hori, kuadratu, eta erdiko botoiari eskaneatzeko eman. Gero, hortik aurrera aplikazioak, brillo, kontraste zuzenduko dizue. Aplikazio batzuk ere gomendatu ditugu, non zuek ere aplikazio horiek editatu, sinatu dezakezuet adibidez, eta gero gordetzeko aukera ezberdinak daukazue, dokumentuak lainoan gorde ditzazkezue, aparatuan bertan, edo konpartitu ditzazkezu ere bai. Azken finean, korreo elektroniko bidez, posta bidez, WhatsApp bidez, konpartitu ditzazkezue. Formatu ezberdinak. Azken finean, guk dokumentu bat eskaneatzen dugunean, PDF, JPG, Word, Excel, PowerPoint,
ze formatutan gorde dezakegun aukeratu dezakegu. Bai? Eta lehen komentatu dugun zuzenean partekatzeko aukera hori. Bai, zuek erabakiko dezue, gero ja, zuzenean ze bidetatik partekatu nahi dezuen eskaneatutako dokumentu hori. Bai? Bale. Bueno, behin, hitzaldia bukatuta, edo bukatzen ari garela, bai, gogoratu nahi dizuet, bai, zalantza edo galderarik izan ez gero, komentario atalean idatziz gero, orain 5 minutu dauzkagula, bai, galdera guzti horiek argitzeko, bale? Nik bitartean gomendatu nahi dizuedana da, bai, ostegun hontan hitzaldi hau bera ere gazteleraz izango dezuela, bai, eguerdiko 12etan, bai? Datorren astean ere, beste 2 hitzaldirekin voltatuko gara. Asteartean, bai? Urtarrilak 10, asteartean, arratsaldeko 7etan, nola eskatu, aktibatu, klabe pina. Ostegun hortan bertan, urtarrilak 12 osteguna, arratsaldeko 7etan, como solicitar, activar, klabe pin, hitzaldi bera, gazteleraz, bai? Bale, orain, galderarik espaldin badaukazute. Nire partetik, eskerrak eman nahi dizkizuet. Beste behin ere, gurekin egoteagatik. Plazer bat izan da, urtea berriro ere, zuekin hastea. Bai? Gogoratu hitzaldi hau ostegunean gazteleraz izango dezuela, bai? Eta galdera edo zalantzarik espaldin badaukazute, bai? Nire partetik eskerrik asko berriro ere gurekin egoteagatik. Datorren hitzaldi batetan berriro elkar ikusiko dugulakoan. Mil esker, urtea ondo hasi, bai? Eta gogoratu edo zein zalantza edo duda baldin badaukazute, kazetagunean aurkitzeko aukera daukazutela, hemen egongo garela, zuentzako hemen egongo garela, bai? Besterik gabe, datorren bat arte, mil esker, egun ona izan, datorren arte eskerrik asko.